71. ariketa egingo dut, eta ariketa honen helburua izango da honako forma hau lortzea, ekili berbi gehi bat bider deixa, ondoren berehalako moduan barko tangentearen bitartez integratu izateko. Beraz, lehenengo pausoa izango da bider laua egitea, horrela lortuko duguna da lau deixa zati lau isa berbi gehi hogei isa gehi hogeita hamabi. Jarraituko dugu, lehenengoan goikoa dagoen bezala utziko dugu, eta azpian berbi hori lortzeko hau egingo dugu. Kasu honetan izango ditzateke bi isa gehi bost berbi gehi zazpi. Hemen egin duguna honako izan da. Hemen dugun zenbakia hau da, kasu honetan bi isa berbiarekin eginda, hemengo lau isa berbi hau eman behar dugu. Ondoren, hemengo zenbakia hasierakoarekin bidertuta eta berriz biarekin bidertuta, hemengo hogei isa eman behar dugu. Eta azkenik, hemengo bost hau berbiarekin berretuta, hogeita hamabira heltzeko falta zaiona jarri dugu hemen batzen. Behin hori eginda, hurrengo pausoa gehi zazpi hori batean bihurtu izango da. Eta horretarako dena zati zazpi. Beraz, lau zati zazpi bider deixa, zati bi isa gehi bost zati zazpi, baina kasu honetan hau ere berbiaren barruan joan behar denez, trampa txiki bat ingo dugu, eta erroketan jarriko dugu. Gehi zazpi zati zazpi. Jarrituko dugu, simplifikatuko dugu, lau zati zazpi hau, kanpora atera, horrenituko zaigu, deixa zati bi isa gehi bost zati erro zazpi berbi gehi bat. Ikusten duzuenez, gero tantz gehiago dauka, lortu nahi duguna. Oin lortu nahi duguna da, azpikoaren deribada goian egote integratu alizateko. Beraz, horrela egingo dugu. Zazpi, hemen bere integralarekin bidertuko dugu goiko zatia, hau da, bi zati erro zazpirekin, eta zenbakia ez aldatzeko bere konjugatuarekin. Bider deixa. Horren hau, berdin gelituko da, bost zati erro zazpi berbi gehi bat. Horren ingo duguna da konjugatu hori kanpora atera, eta horren gelituko zaigu lau zati zazpi bider erro zazpi zati bi bider hemen bi zati erro zazpi bider deixa zati, eta berriro berdina, bi isa gehi bost zati erro zazpi berbi gehi bat. Ikusten duzuenez, dagoeneko lortu dugu hasieran egin genuen itxura hori, beraz, bere alakoen moduan integratuko dugu. Lau erro zazpi zati hamalau bider arko tangente bi isa gehi bost zati erro zazpi gehi ka. Eta horrela bukatu dugu, deribada.